Bueno, ni Jon naiz, Pleurako gitarrista naiz. Eta ni Olaia eta Pleurako abeslaria. Eta gure izena da Pleura, talde bezala. Eta osatzen dugu laukideen artean gutaz aparte, Unai Orroz eta Julen Zeballos. Gu Pleura baino lehenago bertze proiektu bat ginuen, biek elkarrekin Lamia izenekoa, eta ikusi ginuen beharroi taldea handitzeko, azkenean erramienta gehiago izateko, konposatzeko eta kantak handiago egiteko, azkenean akustikoa egiten ginuen, ez? Eta Urrozekin solastu genuen, aintzinago Julenekin, orain dela 4 urte edo hasi ginen jotzen, ensaiatzen gehien bat, eta gure lehenbizko kontzertua 2019an izan zen, uste dut. Bai. 2009ko maiatzen. Eski uste dut, ikusten dugula urrun, diska hori zentzu hau nitzetan, zeren berez atera bar ginen pandemia baino lehen. Ez ginen atra, nahi genioen eman bertze egitan merezi zuen harrera bat, eta aurkeztu nahi genioen merezi zuen maneran, zeren, sartu gintuen ordu hau nitz, diru hau nitz eta energia hau nitz, diska hortan, eta azkenean grabatu ginen 2019ko abenduan. Dire kanta batzuk, igual ikusten ditugunak pixket urruti, zeren hasi ginen konposatzen 2018an kanta horiek, orduan, uste du gaudela baitere, bertze punto batean, dela, da kariño ikuspegi batetik gehiago, ez? Bai, azkenean egia da, ikuslearen paperean jartzen badugu diska beranduago aietu dela, eta beraiendako berria dela, ez? Aurkitzen aldutena, ez, dela rock kainero bat, emakume baten ahotsarekin. Eta beti jokatzen gogorra eta lasaiaren arteko balantza horrekin, ez? Eta letra aldetik, azkenean bakarliketa izenburua, saiatzen gara lantzen gaur eguneko problematika desberdinak modu abstrakto batean, baina bakoitzak ere emateko berak nahi duen ikuspuntua edo empatizatzeko bere egunerokotasunean situazio desberdinekin, ez? Egia da, bastan marrereka batean, guk ikusi ditugula muga desente, non ensaiatu da nahiko kompliketu eta ez daude baliabide haunit zentzu hortan, eta gero aparte, eskatu behar dut barkamena, baina ez dut eskatu behar aldi berian, uste dut musika eskolatik hemendik atratzen dela bat, musika iteko gogo gutiagokin, gogo gehiagokin, baino zentzu haunitzetan. Azkenean baitere daudelako erakusteko modelo aski hostia, zartutuek. Uste dut nik bederen herritan oraindik badela kulturarekiko eta mitologiarekiko eta euskararen garrantziako gure kasuan oiniken gehiago sustatzen dela, eta uste dut alde hortatik aberasten duela musika, ez? Eta ikusten da, nik uste hemengo talde haunitzek badutela beti xarma hoi, zu komentatu duzu, berako taldeak eta bar, eta beti badute gauz hori. Gugan erreferentzia egiten azkenean prozesuan zehar eta, ez? Topo guztiak bai, baino azkenean konten gaudez ere lortzen nahi garen eta gogotsu gaude lanean segitzeko, ez? Orduan, etorkizunara begira gogoz eta orain prestatzen garen disko berri hau atitzea, grabatzea, kaleratzea eta... Eta gero lo tranquilin. Hoi da. Nik uste jotzen ditugun kontzertuak gozatzea, saiatzea ametsak betetzen, azkenean ikusten dituzun festi horietara llegatzea edo jendea ezagutzea. Nik bederen nahi dutena da bide hau izatea orai arte disfrutatu duten bezala, ez? Uste dut orai arte izan dela guk nahi dugulako, egin dugu guk nahi duguna, solastu dugu guk nahi dugunaren inguruan, eta ez bihurtzea rutina bat sorkuntza prozesu hau eta segitzea guk nahi dugulako. Hoi da igual zailena, zeren denak eramaten datzu eduki barra izatera musikan da disko, presentazion del disko, erraten zaiona bezala, eta gero sorkuntza prozesua eta berriz berdina, eta orduan patron horiek errepikatzen azkenean bat desgastatzen da, eta desgastatzen da uste dut zure sormena ere bai zentzu bat, badulako presio mota bat eta presio jakin bat, orduan zaila da hortik atratzea, orduan nik uste dut beti ere dela aski garrantzitsua zer zertaz egiten duzun hau eta zer nahi duzun dela honekin barrenak ustu, disfrutatu eta posible badin badun donbait jo eta jende ezagutu. Garai hauetan nik uste denak konturatu garela musika zer den, eta nik uste dut momentua dugula denek gure etxetan refleksio bat egiteko eta ikusteko Olaia komentatu duena. Ze baliabide dituen musikak, nola erakusten den musika, nik uste dut denen artean aldatu dezakegula.